Egun eta ordu erabakigarriak erretretaren erreformarentzat. Goizean senatuan ezustekorik gabe onartu eta orain arratsaldean asamblean bozkatu beharko dute. Estua espero den bozketa hain zuzen eta ikusi beharko da azkenean gobernuak asamblearen babesa izango duen edo 59 txiru artikulua erabailiko duen azkenean haserrea areagotuko lukeen erabakia hain zuzen. Sindikatuek presioari eusten diote goiz-goizetik blokatzekin hasi bai dugu eguna. Arratsaldeon ikus-entzuleok eta ikus dezakezuen bezala Baionako suprefetura aintzinen ere ekintza egin dute, elkarretaratze egin dute sindikatuek erretreta erreformaren aurka. Datozen minututen emango dizkizuegu bi ekintzen gaineko xehetasunak eta baita aktualitateak utzizkigun azken berriak ere. Ongi etorri iparraldearen orenera. Senatuan atzo adostutako erreforma bozkatu berritan, goizeko 11 inguruan elkarretaratzea eginda sindikatu deituta Baionako suprefetura aintzinean. Datozen orduetan Asanblada Nazionalak baiezko ematen badio, onartua geratuko da. Eta ertxia aurreikusten den bozketan diputatuen gehiengoaren babesa jasotzen ez badu, 59 txiru artikulu bidez onartzeko aukera mahai gainean du gobernuak. Artikulua erabiltzen badute, zinez egan nahi du dela demokraziaren kontrako eraso bat eta grabea iduritzen zat frantses estatuko bizi politikoaren zat, gero neork ez daki oraindik nola pasako den eta bozkatua balin bada ere, ene ustez ikusiz nola pasa diren debatuak eta ez du gauzan dirik egan nahi eta barko dugu segitu borrokatzen. Eta kesua jarraituko du ikusiz zenbat jende erreforma horren kontra diren legea pasatzen balin bada ere barko dugu segitu borrokatzen. Mobilizazio horiek gogortzeko aukera ere ikuste dute zenbait sindikatuk. Et malgré tout ça, tous ces manifs pacifistes, tout ça se passe très bien, il n'y a aucun problème. Azken bi hilabetetako protesta baketsu eta jendetsuen aintzinean, gobernuak entzungor egin duela dio. Ez duela ezer egin, eta datozen egun edo asteetan protesta gogortzen badira, negar egin eta sindikatuei errua botatzea ez duela balio azpimarratu. Venir pleurer si le moment se durcit, ici ça leur échappe. Herritarren aldetik zer pasako zain etorkizunera begira ere jarrita daude asko. Jadanik hasten gira pentsatzen ondokoari, pasatzen balin bada, ea zer egin beharko dugun. Badugu esperantza tipi hori, ez dela lehen aldia, naiz eta mobilizazio handiak izan pasatzen dela lege bat, eta jadanik gertatu da gobernamendua behartzea gibelera joatea. Beraz, galitzen zauku esperantza hori oino mobilizazioak segitzen badu eta pasatzen balin bada atxaldean. Posible da ez pasatzea ere. Edozer gertatzen dela ere argi dago gobernua zein sindikatuek determinatuak jarraitzen dutela beren jarrerari eusteko. Sindikatuek hainbat ekintza egin dituzte goizuntan. Biriatuko mugako urdainlekua blokatzen saiatu dira, baina poliziak ez die aitzina jarraitzen utzi. Ostean, Hendaiako tren geltokira sartu eta Parisera zioan trena blokeatu dute. Saiatzen ari gira hitzetatik ekintzetara pasatzea, jende asko eskatzen digu mobilizazioetatik ekintzetara pasa behar dugula, hortan ari gira saiatzen. Baionako portuan ere izan dira blokeo ekintzak. Egun erabakigarria da gaurkoa ikusteke dekretuz pasatzen den testua, ala baldin bada sindikatuek esana dute ekintzak gogortuko dituztela, eta bozketan pasatzen bada ere, ikusteke sindikatuek era bateratuan erantzuten duten. Momentuz, ekintzek aurrera jarraitzen dute, gizartearen haserrearen isla. Mozkin eta kabalen hazkuntza, transformazioa eta zuzeneko salmenta geroz eta laborari txiki gehiagok hautatzen duten formula da. Beren mozkinen balio erantzi hori etxaldeetan bertan gera dadin. Gure kabaleak transformatzen eta zuzenka saltzen gero, baina ere filosofikoki, uste dut, ona zela gure kabaleak zaintzen ditugu urtez urte eta azken balio bat emaiten diegu. Eta ora transformatzen eta hori menperatzen dugu gure prozesu guztia nahi baduzu. Horretarako, elkar harturik hainbat transformazio gune edo kooperatiba sortu dituzte laborariek azken urteetan Ipar Euskal Herri guztian zehar.
Horietako bat da, Anauzeko Suito deitzen den kooperatiba, duela 11 urte sortu zena, 7 etxalderen eskutik. Urtez urtean sartu dira kide berriak, ni adibidez duela 4 urte, eta hoai 30 etxalde gira, eta 50 tona haragi pastu dugu joan den urtean. Bada denetarik xerriak gehien bat, bierenak errantzagun, eta gero xalak, ardiak, xaltxan adibidez, behiak, ahuntzak ere, bena bierenak dira xerriak. Euskal xerriak, baina ere sohmarkan ez diren xerriak. 30 laborarik partekatzen duten gunea izaki, interneten duten egutegi baten bitartez txanda hartuz antolatzen dira. Adibidez ni egun ene xerriak transformatzen ditut, bihar beste norbait ardiekin, heldu den astean beste norbait xal batekin, egunero bada norbait, etxalde bateko norbait, hemen transformatzen beinatekin. Beñat Suito kooperatibako langilea da, eta bera da arduratzen gunea zaindu eta laborariei transformazioan laguntzeaz. Beñati esker geheran lasaitasun bat aurkitu dugu, zenta ez gira hemen egunero, orden hemengo kudeaketaz okupatzen da, eta garbitzeko, estokak zaintzeko eta lasaitasun handi bat emaiten diegu. Bai. Duela 6 urte inguru, Anauzeko transformazio guneaz gain, Uharte Garazin idurortegi bat hartu zuten. Ordura arte menperatzen ez zuten fase hori ere beren esku hartu eta menperatzeko. Uzten ditugu, txaltxitxe sozizonak uzten ditugu apepres 2 hilabete, artekiak gehiago, 5-6 hilabete, eta gero kide bakoitzak hartzen ditu bere mozkinak eta saltzen ditu edo etxean, edo merkatuetan, bakotsak badu bere salmenta zirkuituak. Azken urteetan kooperatiba handituz doanez, heldu den urterako prest beharko luken eraikin edo bastimendu handiago bat eraikiko dute Lartzabalen. Laborari gehiago hartu eta egun menperatzen ez dituzten faseak ere lantzeko asmoarekin. Menperatzen ez dugun azken etapa da urdazpia. Urdazpiak ez ditugu idortzen hemen, eta proiektu berrian ukanen dugu ere urdazpiak idortzeko leku bat. Egungo kostuen gorakadak beren salmenta prezio egotzea ere ekarri du bortxaz, asko izan ez bada ere, eta argi dute beti garrantzitsua den elkarlana, garaizaietan are beharrezkoagoa dela. Bai, holako tresnak partekatzeko, baita ere alkarrekin pentsatzeko, gogoeztatzeko, eta beti elkarlanean ari gira hemen eta segituko dugu segurki. Larun mendiaren ingurua elkargune gisa bizi berritzeko Pirineo Atlantikoetako departamentuak eta Nafarroak mugaz gaindiko proiektu bat bultzatu dute. Enklabe hori birsortu, erabilera arautu eta lurralde garapen jasangarriaren ardatz bihurtzeko xedez. 2,6 milioi euroko inbertsioa duen lankidetza programa departamentuak eta Nafarroak sustaturik, Bera, Sara, Urruña eta Azkaingo herriko etxeekin batera. Besteak beste, ondare natural eta kulturalaren valorizazioa, ur hornidurarako azpiegiturak, saneamendua, hondakinen kudeak eta turismo jasangarriaren baliabideak eta bar. Eta gero jendeko purua ere gehitzea gu hor erne honen gara. Hor ja bada, masifikazio puntu bat, eta helburu da ordenatzea, pixkat hori kudeatzea. Pentsatu behar dugu larun tazari garela eta beran ibardinera hor dugu, Opare bat milioi lagun joaten zaizkigu ibardinera. De cette réflexion obligatoire des voies ferrées. Naita ez gogo eta egin behar genuen ez soilik trenaren inguruan, oro har, erabilpena hobetzeko. L'utilisation de tout ce site-là. Zuten ondorioz harremanak asko sendotu direla errandute. Et ils ont permis une réflexion globale, intéressante. Elkarlanari esker, hausnarketa globala egin dugu. Denak engaiatzeko moduan, babesten duten elkarteak, azeleak, herriak eta bar bakoitza dagokion egitekoan. Proiektuak 2026ko amaiera arte garatuko dira. Laruneko gailurra eta bere ingurunea ezoiko mugaz gaindiko eremu izanik, gertuko eremu natural gisa aldarrikatu nahi da. Analisiak eta azterketak egin ondotik, memoria historikoa eta bizimoduak, pastoralgintza, gailurreraino igotzen den tren txipiaren historiarekin lotutako oroimena berreskuratzea aurre ikusten da.
2011an Lekeition sortu den taldea da Makonak. 2012ko ekainean bere lehen diskoa atera zuen eta geroztik beste 3 lan plazaratu ditu taldeak folk eta punk rock uztartzeko helburuz. Ikusentzuleok Makonak taldeak senperen eskaini duen kontzertuaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Salta